Ugasak erakide proiektuen berri eman ziunen, ez ginukin zehatz mehatz zertarako balio izango ziun, ezta? Goierriko hitza bezalako tokiko komunikabide bati. Baina, bueno, bilera batzun osten konturatu ginen gure lantokin ikuspegi integralagoa izateko aukera emango ziula eta aurrera egitea erabaki genuen. Eta gero gaina ikusi gendun argia bezalako beste hedabide batek prozesu bera egin zuela eta emaitza ona izan zela eta gu ere erakideen parte hartzen animatu ginen. Erakide tresnaren helburua da Gipuzkoako enpresetan erantzunkidetasun soziala landu eta praktikan jartzea. Hau da, jardun ekonomikoaz haratago, enpresetan bestelako balio batzuk sortzeko aukera ere piztea eta hedatzea. Azken batean guztiontzako onura bat ekartzeko aukera lantzea. Goierriko hitzan sinisten dugu ekonomia, gizartea eta ingurumenaren garapena elkarrekin joan behar direla. Eta ikuspegi horretatik garatu nahi dugu gure jarduna. Gure ibilbidean zehar, gizartearekiko gure ardura hainbat modutara landu dugu. Euskara eta euskal kultura, tokiko komunitatearen garapena, emakume eta gizonen arteko berdintasuna eta abar. Erakide tresnen aplikazio gogoeta eta lanketa hori sakontzen eta sistematizatzen lagunduko zigula konturatu ginen. Goierriko hitza izan da, erakide tresnaren aplikazio prozesuan talde osoak parte hartu duen lehen enpresa. Eta hori adibidez, balioan jarri nahi dugun gauza bada, erakusten duelako benetan erantzunkidetasun sozialaren gaian daukaten konpromezua eta etorkizunera begira honetan aurrera pausoak emateko duten gogoa eta nahia. Erakideren balioa prozesua bera da, ematen diren eztabaidak eta etorkizunerako hobekuntza ildo horien identifikazioa bera. Orduan hori da balioan jartzen dena modu kolektibo batean, hainbat gaien inguruan eztabaidatzeko espazio erreal bat sortzen dela. Egunerokotasunean lan esparruan sortzen diren rolekin hausteko aukera ematen du, eta normalean momentu askotan mahai gainean jartzen ez diren hainbat gaien inguruan hausnartzeko bidea eraikitzen hasten delako. Baliagarria izan zaigu talde osoa batu eta gure gertuko egunerokotasunarekin zerikusia ez duten gaiak aztertzeko aukera eman digulako. Taldearen kohesioa eta konpromisoa lantzeko baliagarria izan zaigu. Prozesu honetan garbi utzi dugu lan egiten dugun eskualdearekiko daukagun lotura, gure lanaren oinarrian baitago. Euskarazko kazetaritzarekiko eta tokiko errealitatearekiko konpromisoa gure nortasunean hiltzatuta dago. Guri lanketa honek, Farapirekin egin dugun lanketa honek, balio izan digu berresteko Goierriko hitzarena proiektu kolektibo badala. Eta proiektu horren zutabea talde lana dela, elkarrekin egiten dugun lan hori ezinbestekoa dena bestalde. Horren ardatzean edo zutabe bera pertsonak dira eta pertsona bakoitzaren beharrak eta errealitatean hitzak ere kontuan izatea ezinbestekoa dugula. Nik uste Goierriko hitza osatzen dugunok ikuspegi soziala oso barneratuta daukagula. Eta zentzu hortan pertsona konprometitu gehala, bai euskara normalizazioekin, baina baita ingurumenan zaintzakin eta pertsonan arteko aukera berdintasunekin. Erakide tresnaren aplikazioan 3 lan saio burutzen dira. Bertan Goierriko hitzaren lantalde osoak hartu du parte eta Farapiko kideok dinamizatu dugu. Saio hauetan, galdera erantzunen dinamikaren bitartez, landu nahi izan dira gizagarapena, jasangarritasun ekologikoa, barne demokrazia eta gardentasuna bezalako balioak, eta gurutzatu ditugu enpresetan egunerokoan ematen diren esparru ezberdinekin. Finantzen esparrua, hornitzaileak, bezeroak, produktu eta zerbitzuak, pertsonak eta eremu sozialarekin. Eta honen bitartez, egin nahi izan dena da, hausnarketa kolektibo baten bitartez, enpresan jada martxan edo praktikatzen diren ekintzak identifikatu eta balorean jartzea eta aldi berean etorkizunerako erronkak identifikatzea. 3 ostiral goizetan egin genduen hausnarketa eta egia da kazetariontzat agian oso ezagunak ez ziren hainbat gai jorratu genituela, baina hausnarketa bera oso interesgarria izan zen enpresa bera kokatzeko. Prozesua bukatutakon bereziki landu beharreko 3 alor zehaztu ditugu. Lehenengoa da lantaldearen kohesioa,
bigarrena informazioaren kudeaketa eta gardentasuna, eta hirugarrena litzateke proiektu honekiko langile daukagun atxikitzea edo konpromisoa. Marko partekatuaren birdefinizioa egitea izan da prozesu honen ondorio nagusia. Horregatik erabaki dugu dagoeneko erakide programaren bigarren fasearekin hastea. Izan ere lortu nahi dugu talde kohesionatu gisa etorkizuneko erronkei erantzutea.